Orain gogoeta saioari emango diogu hasiera. Elikadura burujabetzaren inguruan izango da, eta horretarako ordezkaritza maila ezberdinetako gonbidatuak ekarri ditugu. Handik hasita Juan Manuel Intzarraundieta Salaberria, Intiako kidea, hurrengoa Gotzonez Estorain Zabaleta EH kolektibokoa, Etzaldekoa. Gero, Mirene Begiristain Zubillaga EHUko irakaslea enpresa eta ekonomia fakultatean, eta amaitzeko Josebe Blanco Álvarez EH kolektiboka. Eta, pena handiz, Joseba Otondo edo Bikondo etorriko zen Baztango alkatea gogoeta saio honetan parte hartza, baina ezin izan dugu etorri. Eta gero, amaitzeko Arantza Lizabal-Roteta, EHUko botanikako irakaslea eta ikerlaria, eta izango da gogoeta saio honetako gidaria. Eta orain beraiekin hitziko zaituzte. Bueno, eskerrik asko, Madalen. Bereziki eskertu nahi dut Madalenen lana, pixka bat tanden baten aritu gara gogoeta saio hau prestatzen. Ikusi duzu urduri jarri da, hemen hitz egiten, baina kriston lana indu atzetikan, eta nire eskerrik onenak batez ere berari. Baita ere antolatzaileei, eta egia esaten badizuet kriston gogoa gendun, gogoeta saio hau abiatzeko, kriston ilusioa indit ikustea, hainbeste jende, ikasleoi, belaunaldi desberdinetako biologoak, ikasle ere, oraintxe nire ikasle direnak, eta aurreko saioa behar bada pixka pesimista izan da, eta itziber hori ezin da kutsatu, positibismoa da kutsatu behar dena. Ibon, harritu nauzu, zuetzea negatibo izan behin eta negatibo bazea gaizki. Orduan, hemendikan, ez dakit, positibismo mezu bat, eta irakaskuntzan zaudeten hoi, animatzea esperimentatzera, ikasleekin. Ze panorama iluna badago ere, norberak esperimentatuz, eta emozio onak, emozio indartsuak jasotzen baditu, hori kutsatu egiten da. Eta nik bazentzu horretan erabaki bat hartu nun, eta esperimentatzen dut urtero nire ikasleekin. Eta urtero pozik amaitzen dut, eta urten ere ziurren hau pozik amaituko dela. Ea kutsatzen den ere pixkat esperimentazio ausardi hori. Bueno, astera goaz, bero gatoz. Bero, esan bezala, gogo ikaragarriarekin gogoeta saio honi ekiteko. Esan bezala hasiera batetan planteatuta zegon topaketa Iruñan izateko eta protagonismo berezia eman nahi genion Nafarroko jendeari. Eta, Madalenek esan duen bezala, Baztango alkateak Josebak ezin izan du etorri, huts egin ziguten baita ere Natxo Irigoyen, Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakasle eta ikerlariak, pena handia baita ere lan handia egiten ari delako udalerriekin, eta ikusiko dugu batez ere tokian tokiko adibideak direla behar ditugunak ikusi eta benetan sinistu, zein den alternatiba, eta baita ere gonbidatu gendun Pablo Muñoz Nafarroan momentu honetan kargu politiko, zuzendaritza politiko bat daukan pertsona, nire laguna, eta lagunak aprobetxatu behar dira olako lekutarako, baina euskera zalako eta pixka bat atzera botatzen. Orduan, honekin esan nahi detena da, alegin izugarria eta ilusio izugarria jarri gendula Nafarroan zelako eta Nafarroko jendiakin pixka bat elkarre hobeto ezautzeko eta berezik ezaguteko bakarrik igual akademiatik edo baizik ikusiko duzuen bezala ekarri ditugu ordezkari desberdinak. Gure gaia aldaketa globala eta elikadura burujabetza Euskal Herrian, eragozpenak eta konponbideak. Aldaketa globala hitz egin duzue pixka bat lehenago, gu batez ere elikadura burujabetzaz ariko gara. Hitzak burausteak eman dizkigu alde batetik, hitz elkarketa delako eta nola idatzi horre izan dugulako pixka bat zalantza. Bigarrena, eta Josebek aipatzen zidan bezala,
askotan erabiltzen diren hitzak direnean, hitza higatu egiten da. Hau da, azkenean, zertaz ari garen ere, edo elikadur burujabetza denon ahotan dagoenean, seguraski gauza desberdin bat ulertzen ari gara. Bai? Eta beraz, abiatuko gara definitzen. Zer den, elikadur burujabetza hori. Eta gero Euskal Herria, badakigu zer den Euskal Herria, elkarte autonomoa, Nafarroa, iparraldea, eta beti ere, konplexu egiten zaigu Euskal Herriari, osotasunari nolabait, ematea, datuak ematea, evidentziak eta pixka bat kontatzea, gaiari ondo eusteko. Beraz, zailtasunak. Hala ere, zergatik motivazio hau? Kezka eta ardura sortzen digulako. Elikadur burujabetzak kezka handia sortzen digu. Bestetik, kontraesan ugari topatzen ditugulako. Esan edut alde batetik, aipatu dizuet, jendartean eta komunikabideetan maiz entzuten ditugun hitzak direla, eta aldiz, hitzetatik ekintzetara, ekintzak pixka bat aztertzen ditugunean, kontraesanak ditugulako edo bat ez datozelako, ez? Hitzetan esaten den hori, marketing hori, eta gero ekintzetan benetan gauzak nola gauzatzen diren eta zer egiten den ikusten dugunean, ez? Beraz, kontraesan hori pixka bat argitu edo nahiko genituzkelako. Bestetik, ikusiko dugun bezala, Euskal Herriko elikadura burujabetza seguraski oso mugatua da eta saiatuko gara ikusten zergatik, baina jakin nahi dugu ea posible den handiagoa izatea elikadur burujabetza hori. Eta azkenik, ezagutu nahi ditugu bide horri ekin dioten nolabait adibide errealak. Ikusteko benetan bideragarriak ote diren ala ez, eta batez ere, alternatiba horiek edo bide berri horiek modu iraunkorrean mantentzeko gakoak identifikatu nahi ditugulako. Zer egin behar dugu edo zer egin daiteke benetan elikadura burujabetza hori emendatzeko. Hauek izan dira pixka bat gure motivazioak. Ikusten da gainera aktualitatean dagoela atzo kasualitatez bertan izan zen elikadura burujabetza eta elkartasunaren eguna, apirilaren 17an ospatzen dena, eta nolabait Via Campesinak egiten duen, ospatzen duen egun bada, eta ez dago etorkizunik elikadura burujabetzarik gabe. Hori da pixka bat beraiek aipatzen dutena. Hasiko gara esan bezala definiziotik, eta ikusiko zuen definizio konplexua duela, eta dudarik gabe disiplina desberdin ugari uztartzen dituela. Elikadura burujabetza, Via Campesinak, hau da munduko nekazari, abeltzain, artzain txiki eta herri indigenen mugimenduak, 1986an landutako alternatiba da, eta zehazki proposamen politiko bat. Herriek, komunitateek, euren elikadura sistema propioa eraikitzeko duten eskubidea defendatzen du. Lurralde bakoitzaren potentzialitatean oinarrituta, ingurunearen ikuspegi ez ezik, alderdi sozioekonomikoa eta kulturala ere aintzat hartuta. Zer jan, barietateak, arrazak, nola banatu eta nola ekoiztu, hau da, ereduak erabakitzeko gaitasuna eta eskubidean datza. Beraz, pixka bat beltzez azpimarratu ditut, baina ikusi zenbat disiplina eta zenbat implikazio, zenbat ertz dituen gai honek, definizio honek, elikadura burujabetzak. Eta ez da hori bakarrik, elikagaiak ekoiztu eta kontsumitzea baino askoz gehiago da. Elikadura ekoizpena bertako merkatuaren beharretara bideratuta egotea bilatzen du elikadura burujabetzak. Pertsona ororen elikadura osasuntsurako eskubidea bermatzea. Gizarte guztiarentzat kalitatezko elikagaiak ekoiztea. Ondasun baliabide naturalak modu egokian kudeatzea. Nola gainera, ingurumena, animalien ongizatea, naturaren zikloa errespetatuz eta nekazaritza sistema lokalak berreskuratuz. Ekoizpen prozesuetan autonomia mailarik handiena lortzea. Garapen lokalaren parte aktibo izatea.
alduntzea, alegia. Eta ekoizle eta kontsumitzailearen arteko harremanean gardentasuna, konfidantza eta etika bidelagun izatea. Bai? Ikusi duzuen bezala, gai konplexua da eta guzti hori uztartzea nahiko zaila. Bai? Gonbidatuak aipatu ditu Madalenek, baina uste dut beharrezkoa dugula pixkat euren ahotik entzutea, ze elkarte, kolektibo edo erakunderen ordezkari diren. Esan nahi dut, nola lotzen den euren ordezkatzen duten elkarte hori elikadura buru jabetzarekin. Gotzone, lehena izango zara. Etxaldekoa, hor pixka jarri dut, etxaldera sartzen gara etxalde webgunera, eta laburki hau bauzu, gustatuko litzaidake azaltzea, etxalde zer den, eta elikadura burujabetzarekin daukan lotura. Bueno, etxalde da 2013 urten Euskal Herri mailan sortu zen baserritar mugimendu bat, mugimendu soziala da, ez da sindikato bat eta horrela, batzutan jende konfunditzen du. Eta bere sustapenean, sustatzaile izan du ziren N Bizkaia hegoaldetik eta LB iparraldetik. Gaur egun, esan behar da, gaudela mugimendu honetan parte hartzen dugula Euskal Herri osoko pertsonak. Gaude, ni Nafarra naiz esate baterako, eta gaude, bai Nafarroa, Gipuzkoa eta Arabako jendek ere. Sortu zen mugimendu hau, bere definizioan etxaldek esaten du, dela elikadura burujabetza eta nekazaritza iraunkorraren aldeko mugimendua. Eta sortu zen, besteak beste, mundu mailan via kanpesina egiten ari zen proposamena elikadura burujabetzarena eta nekazaritza iraunkorrarena eta guzti hori, hemen Euskal Herrian aterrizatu eta gaiaren inguruko proposamenak lantzeko, baino Euskal Herriko ikuspegitik 3 lurralde administratiboak hartuz. Orduan, hortan ari da. Orain arte, pixka bat egin duguna da, definizio horretan sakondu, elikadura burujabetzaren definizio horretan, eta guretzat nekazaritza iraunkorra zer den. Eta gaur egun, esate baterako, ari garena da, proposamen bat lantzen, datozen 10 urtetan, nolabait ere irudikatzeko Euskal Herrian ze transizio mota egin beharko litzatekeen aurrera pausoak emateko arlo honetan. Primeran. Juanma, kontatuko diguzu zer den Intia? Bai. Intia da Nafarroan dagoen enpresa publiko bat, Nafarroko gobernuaren menpe eta Nafarroaren administrazio kontseilua da Nafarroko landa garapeneko kontseilaria eta landa garapeneko departamenteko saileko teknikariak. Intiaren helburua bere misioan edo azaltzen da nolapait nekazariei eta abeltzainei laguntzea, nolapait teknologi berriak eta pixka bat zabaltzea, baita ere landa eremuak biziri mantentzea eta gizarteari kalitatezko elikagaiak eskaintzea, ezta? Orduan, egia esan, elikadura burujabetzarekin zuzenean ez du harremanik, bai lan egiten dugu pixka bat nekazariekin kontutan hartu Intian 200 langile gaudela inguru, 11 finka lursail esperimentaziorako dauzkagu, horietako batzuk ekologikoan, Nafarroan dauden zormarka gehienak kudeatzen ditugu, horien kontrola eta zertifikazio egiten dugu, 53 proiektu dauzkagu Europako fondoekin eta pixka bat berrikuntza eta garapena garatzeko. Orduan, esatizut, jarduera handia daukagu, ez bereziki elikadura burujabetzarekin, bai nekazaritza eta elikagaien ekoizpenen inguruan. Primeran, zu gainera ekonomista zea, ez? Ekonomilaria. Formazioz bai, ez dut ejerzitu apenas dino bai. Primeran, Mirene, zure ikerketa? Bai, entzuten da, ez? Bueno, egunon, eta eskerrik asko.
Bueno, ni Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikerlaria naiz, ekonomia fakultatean. Eta, bueno, azkeneko 20 bat urte, zen nintzen nire ikerketa lerroa nola lan zen, eta sartu nintzen historia honetan. Pentsatzen dut ere pertsonalki ez, bultzatzen gaituztelako, bizitzak eramaten gaitulako, ez? Eta bueno, ni ez naiz EHUko ordezkari bezala sentitzen zentzu honetan, ez? Elikadura burujabetza ez da Euskal Herriko Unibertsitatean bereziki lan zen, ez? Nik uste ere egiten dugula ikerketa praktikarekin batera, iruditzen zaite lantzen dugunean elikadura burujabetza badagola lanketa praktiko bat, mugimendu sozialaren hildotik ere lanketa bat, eta gero teoriatik ere lanketa bat edo ikerketatik, ezta. Eta dana da elikadura burujabetzarako iristeko modu bat edo ekarpen bat. Eta alde horretatik ikerketa, guk egiten dugun ikerketa, gaude talde txiki bat, egia esan, eta, danok hemen ikerketan dabiltzanak badakite, unibertsitatean eta ikerketan herri honetan lan egitea oso zaila dela, prekarietatea oso zabalduta dago, ikerketan ere, ez da nire kasua, baina hori da errealitatea. Eta, gure talde txiki horretatik saiatzen garena da, gai desberdinak lantzen ditugu, baina gehien bat orain gaude azkeneko urte hauetan zentratuta elikadura estrategiak lantzen, eskualde desberdinetan implikatuz prozesu desberdinetan, Orduñan, Azpeitin, Baztanen ere bai, elikadura estrategiak nolabait eskualde lotuta, eta hor azterketa ekonomiko eta sozialak lantzen ditugu. Baita ere, gobernantzaren inguruko lanildo bat daukeu, ulertuta elikadura burujabetza lantzeko eraldaketa handiak egin behar ditugula gobernantza ikuspegi batetik, nola garatzen diran elikadura politikak. Eta baita ere, momentu honetan gaude beste lan lerro batean, eta da kasualidadez, eta izan zen pandemiaren aurretik, elikadura burujabetza edo agroekologiaren nola lantzen dugun osasun sisteman. Eta horko osasun sistemako elikadura sistema aztertzen, ez? Orduan, barlo desberdinetan gabiltza lanean, baina nolabait ikerketatik, eta ulertu behar da, elikadura burujabetzan ikerketa egiten danean, egiten dela ikerketa ekintza parte hartzailea, badaukala baita ere ikerketa egiteko modu propio bat, ez? Eta, gutxi gora bera, zerbait azaltzeatik, ez? Eta, ikusi dute Euskal Herria post-Covidekoa jarri duzutela baita ere. Hor, eta gero itzen gudu. Bai, gero pixka bat ikutuko dugu zuen iniziatiba hori, segura eski hemengo gehienok ezagutzen duguna. Eta, Josebe? Bueno, egunon, ez dakit, ondo entzaten da? Bai, ez? Bai. Bueno, nik zure baimenarekin Arantxa, eskertu nahi diot EH kolektiboko talde eragileari eta dinamizatzaileari Leire Rodriguezi eman didaten konfiantza eta laguntza hemen egoteko eta hau dana prestatzeko. Bigarrenik eman nahi dizkiot eskerrak eskerrari, bikotekideari, eta umei, haiek nire lanak hartu izan ez balituzte, nik ez nuke aukerak izango hemen egoteko eta are gutxillo prestatu deten apurra prestatzeko. Ardiak jetzin bardia eta gaztein barda eta hoixe. Eta bukatzeko, eman nahi diote, eskertu nahi diote UEuri, aukera hau, baserritar txikioi, ez dakit, gure bizitza, gure lana eta gure ikuspegia azaltzeko aukera honengatik. Eta hor sartzen zaitut zu, Arantxa, eta sartzen zaitut zu, Madalen, asko zaindu nauzue, eta mila esker. Eta hau esan behar nun, sentitzen dut bakit, aian txaposo xamarra izan leikela, baina alaxe agintzen zin barrenak. Eta zure galderari erantzunez, EH kolektiboa sortu zen oin dela 14 bat urte, eta sortu zen iparraldeko laborariek piztutako alarma gorri batekin, ez?
Eta zan bioindustria bazetorrela eta jan ingo gintuela baserritar ekologiko txikiok. Eta, bueno, zoritxarrez, 15 urte beranduago, hantxe hortxe gaude, ez? EH kolektiboaren barruan, Euskal Herri osoko baserritarrak gaude, baina baita herritarrak ere, eta elkartek eta bestelako erakundek ere partaide dira. Guk beti esaten dugu, eta horra saltzen da gure logoan, agroekologiaren bidean gaudela. Eta zergatik dio bidean, ez dakit, lehen Arantxak hasi du bere hitzartzea esanez hitzak ustu egiten direla erabiliaz, eta nik bizi dut elikadura burujabetzarekin hoixe gertatzen dela, baina baita agroekologiaren terminoarekin ere, ez? Eta ematen du titulo bat dela, ni agroekologikoa naiz, edo ez naiz, edo izango naiz, eta oso konplikatua da, ikusi dugu Via Campesiinako definizioa elikaduraren burujabetzan zenbat erpin, zenbat ertz ditun, eta agroekologiaren esparruan baita ere. Eta orduan, guk beti esaten dugu agroekologiaren bidian gaudela. Ikaste prozesu etengabea eta jarraitua dela. Eta alde horretatik EH kolektiboak oso, seguru ere, herritarren parte hartzeak asko baldintzatu du arlo honetan, baina badugu ikerketarako joera bat. Izan ere, oso garrantzitsua iruditzen zaigu, agroekologiaren baitan, gure kolektiboan 4 ardatzen gainean eratuta daukagu kontzeptu hori, bada ekologikoa, bigarrena gertutasuna, ekonomia sozial eraldatzailea eta pertsonen neurriko etxeak izatea, ez. Karo, adar bakoitzak adaska asko ditu, baina nola egin neurgarri eta nola definitu hori gure baitan, ez? Eta bide honetan topo egin dugu zientziaren laguntzarekin, eta, hau behar bada batzuentzat kontrasankorra izan daiteke, nola baserritarrak sartzen dira ikerketa arloan, eta hor dabiltza zientzialarekin roi honian. Bai, eta beharrezkoak ditugu, bestela gure jarduera eta gure lana iskutuan pasatzen dalako. Primeran, nik esan beharra daukatena da, eta nik mendiko hartzantzaren iraunkortasunaz egiten dute ikerketa, eta saiatu naiz hurbiltzen hartzaiengana pertsonalki, erakunde eta elkarte eta alde batetara utzita, bilatu dugulako harreman pertsonala, gure ustez ikerlari bezala ere lehenengo urratsa delako, eta esan beharra daukat Josebek bere etxea ireki digula eta kolektiboko guztiek ikaragarrizko jarrera ona izan dutela beste batzuk ez bezala. Askotan, diferentzi nabarmena ikusten dugu baita kolektibo eta ekoizpen eredu desberdinen ekoizleen artean. Eta egia esan, gozada bada, danak EH kolektiboa bezala eta Josebe bezalako jarrera izango balute, askoz ere elkarlan gehiago izango genduke ikerlari eta ekoizle nekazari eta hartzainen artean. Orduan nire eskerri beronak zuri, Josebe. Jakin beharra daukazue, gogoeta saio hau prestatzeko, ikusita zenbat erpin eta zein konplexua den gaia aurretik lanketa bat egin dugula. Hemen dituzuen gonbidatu guztiei galdera batzuk bidali genizkien, jaso genituen beraien erantzunak eta nire asmoa edo nire lana izan da pixka bat, labur biltzea, sintesi bat egitea. Ez zait bat ere erresa izan ere
oso ideia garrantzitsuak, ideia osagarriak, baina diferenteak jaso ditugu, eta hemen daukazue pixka bat, eta nahi izan dut pixka jun, zuzenean gaiari eustea, bai? Orduan, elikadura burujabetza definitu ditugu, agroekologia tresna bezala, bai, definituko dugu, elikadura burujabetza horren bidean, eta galdetu nien, gure gonbidatuei, ze abantailak dituen, bai, kasu honetan, agroekologiak, eta ze desabantailak, bai? Orduan, berdez idatzita dauzkazue abantailak, ikusten duzuen bezala, gehiengoak. Eta desabantaila batzuk, behar bada ez aplikatu edo agroekologia egiten duen ekoizlearentzat, baizik behar bada gizarteari begira edo pentsa dezakegun desabantaila, bai? Pixka bat izendatzeko, izendatuko ditut eta gero hitza emango dizuet, bai? Azken finean esan bezala sintesi bada, bai? Beraiek emandako erantzunetatik pixka bat hartutako ideiak. Ze abantaila ditun, esan bezala eredua edo nekazaritza iraunkorrak eta agroekologian oinarrituriko eredu honek. Tokiko nekazaritza ekoizpena lehenesten duela. Elikadura eta zaintza ardatz nagusiak izatea hortik egituratuz gainontzekoa. Lurrarekiko eta pertsonekiko harremana errespetuz eta arduraz zaintzen ditu. Nekazariek elikagaiak ekoizteko duten eskubidea eta kontsumitzaileek zer kontsumitu nahi duten eta nork ekoizten duen erabakitzeko duten eskubidea babesten du. Herrialdeek nekazaritza eta elikagaigintza importazio merkeetatik edo merkeegietatik babesteko duten eskubidea bermatzen du. Herriek nekazaritza politikaren definizioan parte hartzea sustatzen du. Nekazaritza ekoizpenean funtsezko papera betetzen duten emakume nekazarien eskubideak aitortzen ditu. Bai? Beraz, abantaila ugari. Zeintzuk dira desabantailak edo kontrara dituen aldeak. Ekoizpen maila baxua dutela beste nekazaritza sistemekin alderatuta. Gobernu eta agintarien babes eza. Eta azkenik lehiakortasun maila txikia, errentagarritasuna kolokan jarriz. Bai? Behar bada interesgarriena da desabantailei eustea. Bai? Ze behar bada ez dakit guztiz ados zaudeten desabantaila bestela hartu behar ditugunik, edo behar bada gogoeta egin beharra daukagu errentagarritasun hitzaren inguruan, ekoizpen maila baxua, bai? Esan nahi dut gauzak ez dira hain sinpleak, ezta? Ez da, beraz, nahiko nituzke pixka bat desabantaila hauek hobeto aztertu, bai? Baten batek hasi nahi du edo... Ni hasiko naiz. Hasiko. Bai, nahi nukelako pixka bat kokatu jendea Euskal Herrian zer daukun benetan, ez? Oso esaten du hor, ekoizpen maila baxua dute. Bueno, agroekologiaren, niri asko gustatu zait Josebek esan duena, ez? Agroekologia da bide bat, azkenen, ez? Iten zoazena, ikasten eta hobetzen goazelako beti. Baina zoritxarrez Euskal Herrin eredu horretan ari garenak oso gutxiga. Oso gutxi. Eta agroekologia da nolabait ere elikadura burujabetzaren printzipioekin, ez? Bat egiten duen bide bakarra. Hau argi utzi nahi dut, zen Euskal Herrin ekoiztu egiten da, eta asko ekoizten da gainea. Euskal Herriak burujabe izateko aukera guztiak dauzke. Osea, kontutan hartuta 3 lurralde administratiboak. Baina ze gertatzen da? Ekoizpen sistema gehiena, mundu mailako elikadura sistema global horretan, ez, merkatuko logika horretan kokatua dagoela. Orduan, pixka bat zure galderari erreparatuz, hasteko daukagun arazoetako bat da, ez daukagula azterketa bat eginda Euskal Herri osokoa, parametro honetatik begiratuta, elikadura burujabetzaren printzipio horietatik begiratuta. Adibide batzuk eman behar ditut. Esne gintzan esate baterako, esne ekoizpenean. Esne ekoizpenean, esne likidoan, Euskal Herrian, Nafarroa ere kontutan hartuta, ekoizten da kontsumitzen dugunaren 60%. Baina, hasten baldin bagara aztertzen printzipioak,
€20 ere ez da iritsiko hurbiltzea elikadura burujabetzaren zea horietara, ez? Printzipio horietara. Hasteko, gaur egun esnegintzan, behiak ikuiluratuak daudelako, gehien bat, Europa mailan nolabait ere volumen aldetik kontzentrazio handina ematen den tokia Euskal Herria da, eta kanpoko insumoekiko, sojarekiko esate baterako oso menpekoa da. Orduan hor ja, koska bat bera iken dugu. Txekorraragian, esate baterako, txekorraragian ere, Euskal Herri guzi hartuta, konsumitzen dugunaren 60% ekoizten dugu, baina horrek ez du esan nahi, hori dena hemen kontsumitzen denik, eta ez da ere egiten denik, lehen aipatu dutena, elikadura burujabetzaren printzipioen arabera. Eta txekorrarekin gainera gertatzen zaiguna da, ekoizten dugun horretatik hemen bertan 50% konsumituko dugu, eta kanporatzen da baita ere pila bat. Eta gertatzen dira tragedia ikaragarriak, aurten jakin izanen duzuen nola ibili den 1000 txekorrez betetako barku bat hor Mediterraneoan barrena bueltaka, gertaziteken lasaiarren txekorroiek izatea Nafarroko iparralden jaioak, herriberan gizenduak, eta barku batetan Kartagenan hartu eta Libiara edo Siriara edo batetakin nora zehatzen, ez? Orduan, eta hola segitu dezakegu frutagintzarekin, barazkigintza agroekologikoan oso gutxi dugu Euskal Herri, zoritxarrez, baina horrek ez du esan nahi, ez denik ekoizten, hau oso ongi daki Juanmak, berak datuak aportatu ditzake, Nafarroan ekoizten da barazki pila bat, baina esportaziorako, ez? Orduan, hori da gure errealidadea. Osea, daukagula ekoizpen eredu bat, ez? Oso intensiboa eta oso industriala nagusiki, eta ez dago pentsatuta barne konsumoari begira. Baizik eta dago pentsatuta ekonomia global horretan, logika horretan mugitzen da. Hoi da daukun arazotako bat. Eta beste norbaiteri utziko dio, ze bestela igual luzatuko nahi gehiago. Ez gero gainera Juanmak pasatako irudi batzuk jarriko ditut pixkat Nafarroko eredu batzuk ikusteko, eta saiatuko gara ere esaten, ze mailatako elikadura burujabetza dugun Euskal Herrian, ez? Benetan zer nolako nekazaritza eredu dago, ze gertatzen den hemen ekoizten direnekin, guk jaten ditugun ala kanpora bidaltzen diren, guk kanpotik ekartzen duguna jateko, ez? Pixkat kafkianoa den zirkulu ilundik ere iraunkortasunarekin zer ikusirik ez daukan eredu bat, ez? Nik Gotzonek esan duenaren aritik, nik harridura zentzun nun nekazaritzaren inguruko irratsaio batian, nola astero eskaintzen zaion New Yorkeko eta Tokioko burtsan nekazal lehen gaiak ze kotizazio daukaten. Eta haragi, zereales ari gara, ea gariak gora itxendun, beran itxendun, garagarrak, oloak, sojak, gora, bera. Eta hor elikaduraz ez geari, ari gea, ez da janaria, haiek ez dute janaria hitz egiten, janaria izan arren, baizik eta produktoi buruz hitz egiten dute. Eta logika guztia hortan ardazten da, ez da? Logika kapitalista eta dirurzale batean, ahaztuta jaten dugunak gero bestelako ondorioak dituela, hasita gure gorputzean. Zerbait gehitu nahi zuen, Juanma eta Mirene? Nik ados, esan dakoak inera bat ados, datuak ipatu du Gotzone, baina pixka bat saiatu naiz ez elikadura burujabetza, baizik eta norainoko konpentsazioa dagoen teorikoki Euskal Herrian, edo Nafarroan, Nafarroan hartu ditut, Nafarroan gizarteak jaten duena eta Nafarroan ekoizten dena, ez? Eta dudari gabi, Nafarroan hartu ditut 8 produktua animalietik datozenak eta 8 vegetalak, eta gehienetan Nafarroan soberakinak daude. Hau da, ekoizten da, jaten dena baino gehiago. Badauzkagu gure utxuneak lekadunetan oso
urri gabiltza, oso gaizki, fruta eta frutu lehorrekin oso eskaz gabiltza, estiakin bestela haragi gehienak eta barazkiak esaten duen bezala, barazkitan, nik kalkulatu dut, euneko 928 soberakina daukagula, hau da, jaten da bat eta ekoizten dira 900. Orduan, zergatik, hor egon delako, horrelako, gureztatzek eta sartu dira hor, etorri dira, enpresa batzuk oso multinazional batzuk oso potenteak, ikusi dutenak hor aukera dutela biznes egiteko, errentagarritasuna ateatzeko. Orduan, nolapait, holako zea bat badago, hori bai, ja ganaduakin sartuta, txerritan, oliotan, nik askotan esate dutenean, Nafarroan egunero 120.000 oilasko hiltzen direla, 120.000 egunero nor jaten ditu, hor merkatu zabal hortan importatzen dira, esportatzen dira, eta ahalmen handia dago benetan soberakin horiek Euskal Herri mailako sujeto bat hartuta edo, dudarik gabe, segurazki aukera badago, elikadura burujabetza hortara bidea hori hartzeko, baina dudarik gabe, azkeneko urteetan, Nafarroan esportazioak handitu dira, baina importazioak ere bai. Horrek esan nahi du, gero eta ekoizpena internazionalizazio horrek. Piskat, nik ekonomian igual mirenek zuzentuko ditu, nik ikusten dut, oraindik ekonomian, erabiltzen dira mantra batzuk, hau da, espezializazioa, internazionalizazioa, eta tamaina handia, badirudi, nolapait aurrera egiteko aukera bakarra direla. Eta nik ustut, elikadura burujabetzak lotura izan behar duela, diversifikazioarekin, bertakotasunarekin, eta tamaina txikiarekin. Orduan, ez komplikatu. Bai, justo horretan ari nintzen pentsatzen hori irakurtzerako orduan, ari dela planteatzen eredu produktibista, ikuspegia da kapitalarena, produktibitatea, intensifikazioan, eta merkatuan, zentzu hortan. Eta justo elikadura burujabetzak, orain aipatzen ari zinean, tokikoa, askoz ere lotuagoa beste ekoizpen eredu batzuk, eta ez lotuta produktibitateara. Eta nolabait, nik uste hor, askotan eta ikerketan asko gertatzen dena da, ez daukagula elikadura ikuspegi hori. Elikadura sistema ulertu behar dela bere. Eta datuak ere askotan aztertzerakoan daude ekoizpena, nekazaritza izango balitz arlo bat, banaketa eta distribuzioa beste bat, eta konsumoa beste bat, Eta ez direla politikak planteatzen, ikerketak ere, ikuspegi horretatik, elikadura sistemaren ikuspegi integral horretatik, eta atzo ere gainera, zuetako batek egintzunean itsasoaren inguruko olako poster baten azalpenean, precisamente hori planteatzen zuen, arazoak ere ematen direnean ingurumenean, askotan egin behar dirala azterketak multidimensionalak, beste arlo batzukin lotuta, Eta iruditzen zait oso interesgarriak gaur hemen egoteko aukera hau, gizarte zientziak eta natur zientziak zenolako elkarlana egin behar duten, inkluso horretarako, elikadura ikuspegi zabal hori eukitzeko. Eta adibidez, azterketak egin ahal izateko, zenbateraino ekoizpen ekologikoan, zer bestelako hainbat ondorio positibo dauzken, Porque ikerketa oso gutxi daude zentzu hortan, alderatzen ereduak, eta ikusten zenolako, aldaera ekonomikoak, baina aldaera sozialak, aldaera, paisajistikoak, igual ez dira bioaniztasunean zer gertatzen da, lanpustuetan zer gertatzen da, balio erantzian zer pasatzen da. Hortaz, elikadura sistema ikuspegi zabal bat eduki behar dugula, bestela geratzen gara produktibitatean, lehiakortasunean, eta oso ikuspegi kapitalistaren muino horretan, non elikadura burujabetzarako orduan datuak astentzara aztertzen, eta ez dauka hankaik ez buruik, zeren beste logika batetik ez daukago eraikita ikerketa eta inkluso datuak, Nik hor beti pentsatzen dut defenditzen duten, eredu industriala eta intensiboa defenditzen duten hoiek, behin eta berriz, eredu txikiaren alde egiten dugun, esaten digutenean ez garela bideragarriak, beti pentsatzen dut trampan ari diala. Euren, nik jakin nahiko nuke, eurotan konbertsioa eginda, eurek sortzen dituzten kaltek eta barrak zenbat eurokoa dan, eta euren diru sarrera eta gastuen balantza hortan nola gelditzen dian. Ni ziur naiz guk erabazten deula, diru gehiago,
eta guk sortzen degula aberastasun handiagoa, termino hauetan hitz egin ahal baldin bada, janariaz eta pertsonen bizitzaz ari garenean, Eta uste, Aprobetxatuz barkatu, orain etorri baizei gautza bat burura inspiratu nazu, Josebe, eskerrik asko. Bai, Arabako gauean, bai, hor badute asmoa, 18 hektareako negutegi erraldoi batzuk egiteko, Eroski eta Hispalus multinazionalaren artean. Hispalus da Portugaleko enpresa multinazional bat. Hauek ekoizten zuten Andaluzian eta orain ekarri nahi dute onera Euskal Herrire, helburu batekin tomatea hidroponikoan egin nahi dute, uztartuz teknologia eta langileen prekarietatea, saltzeko tomatea Eusko Label bezala 150ean eta beste 150 saldu nahi dute Frantziara hango merkatu lokalak suntsitzeko. Orduan, hori, hemen salduko zaigu lokala bezala eta jasangarri bezala. Eta lokaletik eta jasangarritik ez du deus ere, ingurumena, energitxauk eta guzti horrengatik, baina aipatu nahi nuke jendearen prekarietatea. Zeren, Hispalus enpresa horre kontratatuko ditu langileek, Portugaleko lan baldintzetan. Eta horrela hariko dira, hemen Araban, konstrukzioan gertatzen den eskema berdina errepikatuko da gai honekin. Orduan, horren aurren, agroekologian ari garenak ezin dugu konpetitu. Hoiek tomateak egingo dizkigute, ezakit, euro baten kiloa, eta hemengo baratze zain batek, txiki batek, agroekologian ari den batek, ez ditu euro batetan saldu tomatea. Orduan, egiten dutena da, dunpina, baita barne dunpina, osea, ez mundu mailakoa, baizik eta hemen eredu industrial hori, ari da txikiarekiko dunpin sozial hori egiten. Eta suntsitzen, hemengo ekonomia eta baita ere kanpokoa. Eta jendeak kondenatzen prekarietate erabatekora. Eta hornik ja kontsumitzaile bezala izango izut, ze, klaro, kontzientzia pixka batekin hurbiltzen garenak eroskira erostera, pentsatzen dugu lakturale bat edo kaiku jogur bat erosten nahi gala gainea bertako eredu bat bultzatzen eta erosi beharrean, ez dakit, beste edo zein edo ulertzen. Orduan, gauza da gizarteak, kontsumitzaileak nola jasotzen duen informazio hori, Eta kontzienteki ustezu aizeala bertako ekoizpen sistema bat, bertakoa bultzatzen, ze Eusko Labela, ez dakizer, marka horiek, eta gero konturatzen zera, benetan, engainauta, eta hori kontzientzia pixka batekin dijoana, ze ez dijoana nolabait kezkatuta jaten detena nondik datorren, hori ere ez du behiratuko, baina behiratuta ere, pixka bat impotentziatik bezala hitz egiten dut, kontsumitzaile bezala, zein zaila den, benetan, erabakitzea, non ari zaren zer erosten, zer jaten, eta hori eskubide hori nola urratzen zaigun behin eta berriz. Eta gauzatxo bat ikerlari bezala, multidisciplinaritatea hitz egiten dugunean, nik lan batzutan ikusten nuen multidisciplinarra eta beste batzutan interdisciplinarra. Eta nik zein da diferentzia? Eta behitu nun, eta multidisciplinarra esaten denean, elkar lan bat dago, aditu edo jakintza arlo desberdinetako adituen artean, baina bakoitzak bere metodologia, bere indikatzaileak eta bere historiak lantzen ditu. Eta gero egiten dira txostenak elkarrekin, baina ekologiako indikatzaileak landu ditunak ekologia, ingurune edo inpaktu ambientala landudunak, soziologia edo ekonomia landudunak, eta interdisciplinarra da metodologiak ere eta indikatzaileak ere uztartzen direnean eta indikatzaile horien definizioetan jakintzarlo desberdinetako indikatzaileak parte hartzen dutenean, Eta ikerketan hori da falta zaiguna. Lortu dugu oso talde egonkorrak sortzea, multidisciplinarrak, hizkuntza desberdinean hitz egiten dugu, esan nahi dut, daukagun kontzeptuak eta gauzak ulertzen ditugunera perspektiba oso desberdina dugu, baina hori elkar ulertzea lortu dugu. Eta orain falta zaigun urratsa da, konbinatuz uztartuko ditugun indizek edo indikatzaile komunak eraikitzea. Eta bilatzea esate baterako erlazioak errentagarritasuna eta balio ekologikoaren artekoak. Edo esne kalitatea eta nolabait
emititzen den CO2 kopurua. Ba, esan nahi dut, erlazio interdisziplinar horiek lantzea da falta zaigun urratsa. Eta hor nik ikusten dut, Europa mailan proiektu pila egiten dira. Eta hori Juanma eta Miren zuek jakingo duzue. Lifehack, Poctefhack, zenbat dirutza sistema hauek indikatzaileekin erotuta gaude, zatik zientoka indikatzaile daude, baina gero galdu iten geha, eta gaina ez dakigu bata bestearekin lotzen. Eta hori da nire ustez ikerlarien aldetik egin behar dugun ekarpena zentzu honetan, ez? Interdisciplinarki lan egitea. Ja ez da disiplina desberdinikoak elkarrekin egotea, ez gainera da elkar lan hori erabat uztartzea. Eta ulertzea gauza guztiek lotura dutela, eta seguraski baserri baten, ez dakit, ekoizten den gazta kopurua zerikusia edukiko du seguraski baserri horrek finkatzen duen karbono kopuruarekin emititzen duen CO2arekiko. Bai, esan nahi dut, dana lotzen saietu behar simplifikatzen baita ere, ze egia da, eta hartzaiek daukaten kriston pazientziakin da, guten geha inkesta bat egin, 8 horriko inkesta bat, eta galderak, eta indikatzaileak. Eta gero, zertara iristen garen ere kosteitzaigu ikustea, ez, indikatzaileen artean. Eta gauza da, hori ez, benetan simplifikatzea inkonplexua den zerbait. Bai? Aurra ingo dugu, bestela pixkat, egia da, laburbilpen bezala hartu dezakegula, hau da, globalizazioaren ondorioak ari gara pixka bat hitz egiten hemen, ez da? Eta aurretik, saio honetan egindako nolabait lanketa horretatik, baita ere pixkat, globalizazio honen pixkat ondorioak laburbildu dizkizuet hemen, ez? Orduan, esan bezala, abantaila asko dauzka, lehen aipatu ditugun ereduak, baina egia da, gaur egun, oso txikia dela agroekologian lan egiten duen nekazarien portzentaia, ez? Eta, eredu globalizatu bat da, hegemonikoa, eta horrek zer ekarri du, elikagaia eskubide izatetik merkantzia izatera pasa dela, ahalik eta kostu merkeneko janaria ekoiztea hirietan pilaturiko jendetza elikatzeko, ekoizpen kostu basuko lekuetan hasiz elikagaiak, elikadura ekoizpena externalizatzea, esportazio dinamika honen kudeaketan bitartekari transnazionalak aberastu dira, elikagaien kalitatea galdu da, ze kalitatea zer ez dugu askotan hitz egiten, baina horrek ere badu bere muturra. Ingurumena kutsatu, biodibertsitatearen galera manda, arrakala soziala emendatu, justizia sozialaren galera, elikadura segurtasuna murriztu da, elikadura burujabetza galdu da, nekazal eremuen ustuketa eman da, eta tokiko ekonomiak kolokan jarri ditu. Bai? Hau da pixka bat, globalizazio honek ekarri duena. Juanma, zure irudi batzu die hemen, Nafarrokoak, pixka bat, hitz egin dira eta gotzonek eta eman ditu adibideak, ez? Zein da Euskal Herriko burujabetza maila elikadurari dagokionez, ez? Eta, irudi honetan, ikusten da, esan bezala, berez Euskal Herria, baina ikusi lurralde bezala ere, paisaia bezala, eta ditugun baliabideak ere desberdinak direla, ez? Eta gero hemen, pixka bat oso nolabait unitate orokorrak dira, esango gonduke azalera forestala zenbatekoa den, koloretan begiratu besterik ez, Zuk Juanma behar bada ikusko zu ze jartzen duenean agrikola, ez? Edo nekazaritza, laborantza lurraz ari gara, ez da? Laborantza lurra, prados da, dana, belardi, mendiko larre guztia, eta artifizialak eta besteak hiri pentsatzen dut, antropikoak, ez da? Hori da. Orduan, noski, eman dugun definizioan, tokiko potentzialaren arauerako elikadura sistema bat dezaritu gara, ez da? Orduan, ikusten dugu ere Euskal Herriko lurralde desberdinetan, paisaia berak eta potentziala desberdina dela, ez da? Eske klima ere desberdina dugu eta desberdina da. Datu hauek, Juanma, komentatu pixka, batez ere pixkat ereduak, ez da? Aurkezpen hau edo behin nuen, honek badu bere argentinar batzuk etorri ziren, interesatuta Euskal Herriko nekazaritzaz. Eta orduan, behingoz lortu nuen pixkat Euskal Herri osoko datuak
elkartzea eta pixka aztertzea zer desberdintasuna zegoenez. Eta Nafarroan dudarik gabe ezaugarri oso berezia Euskal Herri mailan da ureztatzen diren lurrenak. Hau da, 1.000 hektarea dauzkagu ureztatu daitezkenak, eta ureztatu daiteken lurra orografikoki aproposa balima da, eguzki kopuru desente balima dauka, eta bar, azkenian ematen du aukera bat, eta da ekoizpen nolabait zabaltzea, ekoizpen aukerak izugarri, ez? Nafarroa hartuta, goiko partean ez du imaginatzen, atzo aipatzen zuen basogintza hitz egin zuenak, zu interesgarra izan zen, nola aipatzen zuen hartoa sartu zenean eta bar, eta patata galdetu zuen, ez, patata garia bai egite zen Gipuzkoan, claro. Dudarik gabe, garai batean egite zen garia, orain, claro, garia iparraldean ari dira, herriko ogia bertako gariakin egiten, baina orain badirudi garia ez duela merezi, ez dela errentagarria Gipuzkoan edo mendietan egitea. Orduan nolapait espezializazio bat lurraldean gertatzen ari da. Orduan, dudarik gabe hor ikusten dena da, hektarea gehienak Nafarroan lehorrean dira, baino hortikolas, hortalizaz ikusten badugu, barazkiak dudarik gabe ureztatzen diren lurrak ematen dute aukera barazki, leheno aipatu dudan, barazki ekoizpen soberak inoi lortzeko aukera ematen dutela. Eta nolapait produkzioak, produkzio klase gehiago izateko aukera hori da, nolapait datu zehatza, ez? Baloratu gabe, azkeneko proiektuak interesgarria den edo ez. Egoera hori da, Nafarroan betidanik egon dena, ze ureztatze lur zaharrenak dira oso aspaldiko lurrak eta betidanik ureztatu direnak, ez? Hau baita ere jarri zen duen, bidali zenidan, alde batetik iparraldeko etxaldeen galeraren evoluzioa, 2000-tik 2010-era, ezkerreko irudian, eta gero balantze komertzial agroalimentarioa edo, esplikatzen badiguzu pixka bat grafiko hori. Iparraldeko hori fusilatua da, beste txosten batetik gero, bino bai ikusten da iparraldean nolapait hango nekazaritza oso lotura izugarria daukala barnealdia eta kostaldea. Kostaldea artifizializatzen nahi da, zerbitzutara joaten nahi da, eta nekazari aktiboen galera izugarri handia da, eta barnealdian enkanbio nekazaria mantentzen direra, beste aukera hori ez delako sortu. Orduan, pixkot iparralden ikusten dut kosta eta barnealdea dela, Nafarroan mendia eta hegoa gehien bat, orduan, bakotxak bere ezaugarriak. Eta lehen aipatu dut, pixka bat ikusten duzu, Nafarroan gero eta lur gehiago ureztatzen da, aukera badaukagu gure kontsumo eskariak asetzeko, baina konturatzea alde batetik esportazioak haunditzen ari dira, azkeneko 2004-tik 2017 arte esportazioak haunditu egin dira, bine importazioak ere bai. Nola liteke benetan potentzial guztia badaukagu gu behar dugun janaria ekoizteko importazioak zergatik. Adibide txiki bat jarriko dut. Nafarroan urtero gizentzen dira 500.000 zerri. Joan Martínez Aliorrek Kataluniari buruz esate zuenean, horrelako zerbait esate zuen, sin contar la doble militancia. Bueno, txistea. 500.000 zerri. Zerri horiek gizentzeko, Nafarroan gizentzen dira, baina Nafarroan ez dago proteína vegetalarik, ez dago sojarik, ez dago soiarik, zerri horiek gizentzeko. Hau dena nondik etortzen da? Brasil, Estatu Batuak, Argentina, asko transgenikoa, hori dena etortzen da, azkenian Nafarroa bihurtzen da, kasu honetan fabrika bat bezala. Insumoak etortzen dira kanpotik, bertan egiten da prozesu bat txerriak izentzeko, eta txerri hori nora baten dira, gehien bat Txinara. Espainiak esportatzen ditu 1.200.000 tona txerri urtero. Mino importatzen ditu, Europar Batasunak importatzen ditu, 13 milioi tona soja Ameriketatik. Orduan, nolapait dudarik gabe guk nahiko txerri ekoizten du Nafarroan denon beharrak asetzeko, baina ezin genezake esan elikadura burujabetzaren barnean gaudenik. Erabat kanpoko menpekotasuna duelako produzioa delako. Orduan, ikusten duzu, da internazionalizazioa. Gehiago esportatzen da, baina importazio gero. Hau da justuzuk esan dezun pixka laburpena, azkenean diagnosia lurralde bakoitzerako pixka diferente da, bakoitza dituen ezaguarrekin eta azkenean hori ez, nolako kontraesanak edo ze sistema
ez dakit esan, iraunkorretik ez daukan ezer ari garen nire galdera askotan da, nork erabakitzen du hori? Nork esaten du zer esportatuko dugun, zer importatu, nork ematen ditu baimenak transnazional guzti hauek egiten dutena egiteko hor, pasako geha, haueka, ontara. Galdetegian aipatu nizuen beste galdera batzan, zer keragozten du edo mugatzen du Euskal Herria elikadura burujabeagoa izatea, ez? Eta zer egin dezakegun? Irudi honetan jarri dizuedana da, goitik bera, ez? Eskala geografikoa, mundu maila, Europa, estatu maila, erkidegoa, lurralde maila, hau da, probintzi maila, eta udalerria, ezta? Eta gorriz daude mugak, goitik bera, zer etortze zaigun, ez dakit, ies egiterik ez daukagun, hainbat, ez dakit, tratatu, nekazaritza politika bateratuaren aplikazioak, eta bat. Eta urdinez, positiboan, adirazi nahi izan dut, herritarrok edo hemen gaudenok edo danon artean nola eragin dezakegun eta non, bai? Udalerritik lurralde mailara, lurralde garapen planak diseinatzen ari direnean lagundu dezakegu, eragin dezakegu, edo erkidego mailako plan estrategikoetan eragin dezakegu, eta hori dana gora. Nola iritsi daiteken gora, goitik bera inbeste mugatzen zaigun hori, beti gora nola iritsi daiteken. Orduan, nahiko nuke eskema honetan lantzia, eta bakoitzak esatea pixkat, ze mugak ikusten ditun goitik bera, eta nola alda daiteken, eragin daiteke pixka bat, elikadura burujabetza edo nekazaritza eredu kafkean honetatik pixka bat ies egiteko. Ies edo gutxienez aukera izateko bizigaren leku honetan nahi dugun eredua aplikatzeko, ez? Mirene, nahi duzuzuk hasi pixkat goitik bera, edo Gotzonek aipatu zizkidan bere galdetegian munduko tratatu eta hitzarmen libreak, mundu mailako komertzio libre honek ze puntutaraino azkenean ere mugatzen duen edo baldintzatzen duen guztia, ezta? Globalizazioaren kontu hau, Europa mailan dugu nekazaritza politika bateratua, berbada Mirene zuk kontatuko dizugu zu pixka bat. Bueno, Juanmak bai. Juanmak, guretzako nahiko zailak. Eta Joserek eta Gotzonek ere zen bizi dute berez, edo zeinek. Igual hori da kontua, hemen agertzen da mapa guzti hori goitibera, fletxa horiek asko adierazten dute, zen hori da logika orokorra, Eta gero, ez dakizen bateraino, nekazaritza politika bateratua esaten dugunean igual gaur hemen, ote dakigun zer dan hori, zeren leheno komentatzen zen duen bezala, herritarrok eta, elikagaiak egunean behin baino gehiagotan jaten dugu danok, baina ze bateraino gauden konektatuta nekazaritzaren errealitatera, eta hor deskonexio itzela dago, eta gure errenta familiarrean ere elikadurak zenolako garrantzia galdu dauen, eta hor, gizarte bezala, zentzu hortan, ote dakigun zer da nekazaritza politika bateratua, eta jakin behar dugun, Europako aurrekontuaren 40% dela nekazaritza politika bateratuan juten dan dirua. Eta hemen daukate nonbaiten ere datua, baina Europar herritar bakoitzaren 114 euro bideratzen dira urtean nekazaritza politika bateratura. Eta nekazaritza politika bateratua leheno baitzen dugun askotan, baina leheno ere komentatzen gendun, nola dagoen pentsatuta, pentsatuta dago nolabait nekazaritza eredu jakin bat subentzionatzeko. Eta zentzu hortan, Josek esaten zuen bezala leheno, azkenean, ari gara konparatzen nekazaritzatik sortzen ditugun elikagai oso desberdinak. Badago elikagai bat konbentzionala subentzionatzen dena, nekazaritza politika bateratutik. Subentzionatzen duguna, guk ordaintzen dugu erosten dugunean. Subentzionatzen dena, Europan, barne produktu gordinaren 8%ia osasun gaixotasunetara bideratzen da, eta hor asko dira elikadurarekin lotutakoak. Eta subentzionatzen dira externalizazioak ingurumenekoak. Orduan, ordaintzen ari da nekazaritza, edo subentzionatzen
funtzionatzen ari da nekazaritza eredu bat, non gero ezinezkoa da horrekin lehiatzea, gaina tokiko ekonomia nola suntsitzen duten eredu horiek, ezta? Eta nekazaritza politika bateratuaren kopuru ekonomiko horretatik haratago, ulertu behar da direla, politika bat egituratuta bi zutabetan. Lehenengo zutabean dira, zutabe horretan dagoen ordainketa nagusia da, zuzeneko laguntza bat ematen zaiona ekoizleari, eta hor gaina saritzen dana da lurraren konzentrazioa eta intensifikazioa, eredu intensibo bat, ez? Eta hori ze ondorio dauke, gaur egun diru laguntzak gehienak joaten direla handietara. Lehenengo zutabe horren aurrekontuaren 30%, ekoizleen 2%, biek hartzen dute. Nekazaritza politika bateratuaren 82% hartzaileek soilik jasotzen dute diru laguntza guztiren 20%. Hau da, beste 80% banatzen da oso hartzaile gutxi batzuen, porque ez dira baserritarrak, ez dira nekazariak, dira hartzaile batzuk hori da, ez? Zentzu hortan, ez? Eta Euskal Herrian berdin gertatzen da. Eta gainera nekazaritza politika bateratu dago planteatuta eskubideen logika batekin, non nekazari txikiek ezer gutxi lortu dezakete. Orduan, gaude, nekazaritza politika bati lotuta oso goiti bera etortzen dana, eta bigarren zutabe bat badauka, landagarapen programak deitzen dira noiek lurraldean garatu aldirenak, baina oraintxe erabaki da hurrengo 7 urtetarako nekazaritza politika bateratu berria, eta bigarren zutabe horrek finantzaketa gutxiago dauka. Hau da, lurraldean gainera garatu daitezken politikak mozten dira, diru laguntza aldetik. Egia da, tokiko gobernuek edo jartzen dutela, beste partida batzuk jartzen dituztela PDR horietan, ez? Bigarren zutabe hori osatzeko nolabait. Baina ez dira logikak aldatzen, hurrengo 7 urtetarako daukago nekazaritza politika jarraitzen du aurreko urtetako logiketara, gaude transizio ekologikoaren erronka itzel baten, eta horrei aurre egiteko ez daukagu nekazaritza politika bateratu egokitu bat. Aldiz, desakoplatua era bat, dauzkagun erronkei begira, ez? Eta zentzu horretan badago alternatibak, hau da, badaude Europa mailan beste, ikerlariak eta plataformak eta beste planteamendu batzuk egiten dituztenak elikadura politika bateratu batera pausoak emateko, non oso importantea litzateke grafiko nahi begira, gobernantza maila anitza. Hau da, hori ezin da izan goiti bera eta beiti gora, baizik eta bestera batera antolatu behar dugu gobernantzan non erabakitzen diran gauzak, bai? Eta baita ere transizio hori nola planteatzen dugun modu demokratiko batean, porque elikadura osasuntsua eskubide bada. Eta hortaz ahazten gara, ez? Nolabait ematen du, merkatuaren menpe uzten dugu, eta zenbateraino daukagu benetan, ez? Herritar bezala, elikadura osasuntsu baten eskubidea. Eta nekazaritza politika bateratuaren erabakietan parte hartzea, zen hor dago sekulako parte hartze demokratiko eza, ez? Orduan, erronka handia da gobernantza. Gobernantza eredu bat, benetan parte hartzailea, komunikatiboa, eragileak, baserritarrak parte hartuko dutenak erabaki horietan, eta benetan eramango gaituztenak erronka sozioekologiko horiei aurre egiteko. Eta hori da, ematen du zientziatik, eman behar ditugu datuak. Datuak badago, badakigu kolapsoan gaudela, ez kolapsoa egukiko dugula, kolapsatzen ari gara, kolapsoa da prozesu bat, ez da momentu batean joko garela pareta baten kontra, ez? Kolapso horretan gaude, eta kolapso horrei aurre egiteko landu ditugun ikerketetan ikusten duguna da berrikuntza soziala behar dugu, paradigma soziala da aldatu behar dana. Datuak badaude, badakigu zein dan egoera. Eta hortaz, esan aldezakegu nekazaritza politika bateratuaren banaketa oso injustua dela, kapitalari erantzuten diola, gure tokiko nekazaritza suntzitzen duela, baina planteatu behar dena da beste erabakiak hartzeko modu bat, beste gobernantza eredu batzuk, transizio sozioekologiko horrei aurre egiteko. Eta
Eta ezer gutxi egingo dugu berrikuntza soziala ez baldin badugu egiten, berrikuntza teknologikoarekin, ez? Leno Aitziberrek esaten zuen bezala, ez? Ematen du etorriko dela teknologia eta salbatuko gaituela, ez? Eta en fin, pues, pixkat ikusten grafiko horretan, da logika hori, ez? Apurtu egin behar dela, ez? Ongi, nik Joseberi galdetu nahi nion, ze komentatzen gendun baita ere, nekazaritza politika bateratuak sortzen du diru laguntzekiko menpekotasun bat. Eta alik eta menpekotasun txikien eukitzea izan beharko lukela ere nekazari edo abeltzain ekoizle baten helburua, ez da? Eta aldiz, hori pixka beha kontatzen zian, zuen ustiat egitean gehienetan oso diru laguntza gutxi jasotzea dituzuela, ez da? Bai, lehen aipatu dut, ez da hola gure eredu agroekologikoen inguruko ikerketarik eta daturik apenas, eta EH kolektiboan erabaki genuen eredu agroekologikoen inguruko ikerketa bat egitea, ez? Eta nolabait zehaztea eta definitzea zertan ari garen eta emaitzak zeintzuk diren, bai? Eta lehen saio honen hasieran aipatu dizkizuedan, 4 ardatzoien gainean, hau da, ekologikoa, gertutasuna, pertsonen neurriko eskala eta ekonomia soziala eta eraldatzailearen horiek ardatz hartuta aztertu dugu gure etxeetan ze gertatzen ari da. Eta bideragarritasuna eta arlo ekonomikoa noski orokorrean izan da ardatzetako bat, eta topo egin dugu, 67 etxeen datuak aztertu dira, horretarako oso elkarrizketa sakonak egin dira, eta etxeen 60%, 10%, baino gutxiagoko diru laguntzak dazkate, esan nahi dut. Euren diru sarreren 10% baino txikiagoa da diru laguntzetatik jasotzen dana. Honek lotura asko izan alditu, baina horietako bat da gure etxeetan, EH kolektiboaren barruan dauden etxeetan, eskerrik asko. Hori oso handia dela. Zenere, etxe gehienetan ez dago alor bakarra. Gehienetan, ardi batzuk egongo dira, eta baratza egongo da, eta frutarrolak egongo dira, eta gian haragitako behiak ere egongo dira. Eta gero, diru laguntzekin topo egiten deunean, topo egiten dugu gutxieneko kopuru batzuekin. Alegia, gutxinez, 100 ardi euki behar dituzu. Gutxinez, hainbeste hektari esan behar dituzu. Gutxinez, eta eredu dibertsifikatu batean hori ezinezkoa da. Ez da bideragarria. Lehen aipatzen nun pertsonen neurriko baserriak, edo teknifikatzen zea, eta orduan ja ez dira pertsonen neurriko baserriak, baizik eta makinen neurriko baserriak, edo bestela diru laguntza sistema horretatik kanpo gelditzen gea. Bereziki, menpekotasun handien dakaten baserriak dira EH kolektiboaren barruan egin dugun ikerketa honetan. Dira zerealistak eta dira abeltzainak, gara abeltzainak. Nik, ez dakit, esango dizuet gure etxean, guk 170 buru izango itxeu, azartumak eta guzti, gesten 100 bat ardi, dauzkeu, eta gazta egiten dugu. Eta urtean, gutxi gora bera, 50.000 euro edo izango dira diru sarrera. Gaztuk ez dizuet esan. Neuk ere ez dakit. Eta gutxi gora bera, 120 diru laguntzetan. Guk urtean 9.000-10.000 euro jasotzen ditugu diru laguntzetan. Hau da, 120ko menpekotasuna daukeu. Guretzak ja asko da, gero Arantzak eta egindako ikerketa baten arabera, bataz bestekoa orokorrean eta askoz handiagoa da menpekotasuna, ez? Baina honekin adierazi nahi dizuet ere bestaldetik, ustez gauza txukun egiten ari gareno, babes txikiena daukeunok gehala. Ez gara intensifikatzera sartu, ez deu geure baserrien tamaina handitu, saiatzen gea diversifikazio horretan
ekosistema eta ingurumena eta abar aberasten, baina horrek nolabaiteko galera sortzen digu, beste parametro batzuen gainetik eraikitzen direlako dirulaguntza horiek, oin Mirenek azaldu duen bezala. Bai, eta azpimarra jarri behar dela, precisamente hori, eta urrengo urtetan ere, alaxe jarraituko dula izaten egile da, azpimarratu aldira, urrengo 7 urtetarako sartu dira aldaketa batzu, ekosistemen bitartez adibidez, praktika ekologikoak gehiago laguntzea, edo kondizionalitate soziala ezagertzea, baina dira praktika batzuk, ez eredu aldaketa bat, eta zentzu horretan, etxalde marginatuak geratzen dira, precisamente, transizio ekologikoari aurre egingo dieten eredu hori. Eta azpimarratu behar dana da, logika horretan, herrialdeek libre dira, beraien praktika propioak ere garatzeko. Beste kontu bada hori zenbateraino, eta ben komentatu izan da, zenbateraino dago hori agendan sartuta. Eta agendan sartuko da, behitik gora presio hori egiten dan einean. Hori ikusten dugu eta pandemian ikusi dugu, Nik uste pixkat sinestarazten digutela oso mugatuta daudela goiti bera eta beti gora ezer gutxi egin daitekela. Eta nik uste hori badela mezu bat eman beharrekoa ez dela egia. Eta bereziki gainera saio honetan, ez da gita maiera aldera edo, baina erakutsi nahiko nituzke, beti gora zenbat gauza egiten nahi dien, benetakoak eta bideragarriak, bai? Orduan, egin daiteke eta seguraski gauza da, behar bada, ez dakigula ongi, non eragin edo nola, edo zeintzuk, edo hor pixkat panorama hortan ez. Eta bide batez dira, irekin nahiko nuke parte hartzea, esan nahi dut entzule bezala zaudete ordu bete pasada, eta hoain, seguraski gauza asko dituzue komentatzeko, galdetzeko, behar bada ez zaudete ados, edo esandakoa osatu nahi duzue, beraz, irekiko deu pixka bat, baiko zuene. Nik ala ere gauza bat osatzeko da, goitiperako eta beitikorako zea horretan, nik uste dut daukun arazorik handiena dela ez dugula sinisten. Ez du sinisten administrazioak, ez dute sinisten eragile sindikalak edo, sektore gehiengoa eta ez beste ereduan ez du mugitu nahi, oso eroso badagoen bezala. Eta herritarren aldetik ere beharraine presiorik ez dago. Eta momentu honetan, Mirenek esan duenari pixka bat helduz, Europa mailan, paradigma aldaketa bat gertatzen ari da. Gero eta toki gehiagotatik esaten ari dira etorkizuna agroekologia dela eta tokiko elikadura sistemak eraikitzea edo berrera eraikitzea. Eta datozen, 2030erako planteatzen ari da Europan ekologikoak 125 izan behar duela, nitratoen erabilera gutxitu behar dela, mugatu behar dela 120 eta fitosanitarioen erabilpena eta antibiotikona 150. Hori, helburu horiek, eredu aldaketa suposatzen du. Osea, ezin da jarraitu orain arteko bidean. Ezinezkoa da, hori lortu nahi baldin badugu, hasi behar da, estrategia oso bat planteatzen, hori nola lortuko dugun. Ez da momentu honetan, bai Nafarroan, bai erkidegoan, toki guztietan nahi beharko litzateke pentsatzen administraziotik, helburu horiek lortzeko ze bide egin behar dugu, ze plangintza egin behar dugu. Ez da nola aldatuko dugu hau. Eta arazoa zein da, ez denez sinisten, ez dela egiten ari, hor dago arazoa. Egin dezakete, beren esku dago. Hori da kontua, orduan. Nola eragin dezakegun? Agian behitik hasi beharko da, eta guk etxaldetik planteatzen duguna da, aukera bat izan daitekela, eskualde mailako estrategiak lantzen hastea. Estrategiak esaten dutenean zer esan nahi dut? Hor aztertu beharko genuke lehenbiziko puntue, ze konsumo beharrak dauzku. Konsumo beharra aztertu. Bigarrena, zer ekoizten dugu, zer ekoizteko potentzialitatea dugu. Hirugarrena, helburu finkatu eta gero ondoren plangintza egin eta baliabide bai materialak, bai ekonomikoak eta bai humanoak jarri. Eta humanoak azpimarratu nahi dut, zen martxa honetan baserritarrik gabe gelditu behau. Kalkulatzen da datozen 10 urtetan Euskal Herri osoan 6.500 pertsona jubilatuko direla. Eta gaur egun ordezkatzeko duguna, behar ditugu 6.500 horiek,
baina aldaketa nahi baldin badugu, beste 2000 pertsona gutxienez behar ditugu. Eta sektore honetan, jendek ez sartu nahi, ez delako erakargarri eta dauzkan arazo guztiengatik, eta inork ez duelako sinisten, inork ez duelako estrategiko bezala hartzen. Orduan nik ikusten duten, egin ditezke gauza pila bat, baina ez dugu sinisten. Gezurra da. Elikadura buru jabetza badabilkiu, agroekologia, ez dakizzer, gauza pila bat esaten ditugu, baina ez dugu sinisten eta gaur egun gaude oso kezkatuta, ematen ari den rekonbertsio guztiarengatik, eta buruan bakarri dauku gauza bat. Digitalizazioa, robotizazioa eta industria planak eskatzen ditugu, eta inork ez du eskatzen elikadura plan bat. Eta hemen behar duguna da elikadura plan bata. Osea, hori da behar duguna. Eta sinisten baldin badugu lortuko dugu. Baina sinisten ez dugun bitartean alperri gabiltza. Osagarri polita. Ja, publikotik, seguru parte hartzen nahi duzuela, eta... Bueno, eskerrak eman, azteko gogoeta saio oso interesantia izatelako ditzen, eta nik gustavo jatan gehitzia pare bat erpin, hitz egiten nahi eraten honetan. Nolabait, elikadura buru jabetza inizelako ikuspuntu oso biologiko batetatik, ez? Baina, nolabait, elikadura sortze hortan, badiala ere pare bat prozesu, energia eta ura, komentatu ez dianak, eta garrantzia izugarria daukatenak gaur egungo mundu honetan, ez? Hortaz, galdera izango litzake nola izan gaitezken elikadura burujabe, energia burujabe eta ur burujabe ezageranean, eta erantzuna segurazki izan daiteke lokaletik baietz, baina globaletik hor dauzkan nik nire dudak, ez? Eta uste dut, pixkat, gogoeta hori zabaldu daitekila, globalki arazo izan daitezken kontu guzti ditara, ez? Eta interkonexio eta barretara. Energia aipatu dute, eta igual ekonomia zirkularra ere, ez da? Sartu dezakegu, Mirena, sartzen zera, erantzutera. Egia da, azkenean bakoitzak ikerketak egiten dugunean oso arlo jakin batzuetan kokatzen gehala eta kostatzen zaigula elikadura estrategia batetik haratago planteatzea ekonomian edo dauzkagun beharrak ez gizarte bezala, horiek zehatzatzea. Izan ere, aipatzen desuna ez, energiarek ere transizio itzela eskatzen dau, eta, biolurren ez, egintzan horrelako proiektu txiki bat Goienerrekin, apur bat nola planteatu ez, ekoizpen baserri bakoitzak ez, transizio horretan, eta autonomia energetiko hori baitare lantzen jutia, eta erkidego mailan ere egiten ari dira azterketak zentzu hortan, planteatzen baldin baditugu energia berriztagarrien horrei edo arlo horrei eutsi nahi baldin baditugu, non jarri behar ditugu haizerrotak, non jarri behar ditugu plaka guzti horiek, zer asetzeko, ez? Ematen du, eta hor badago logika oso hirizentrikoa, ez? Askotan, ez, ekoizten dugu hiriarentzat, porque, landa eremuan populazioa, ez, askoz ere zeagoa da, eta ematen du da, zenen zerbitzurako planteatzen dugu ekonomia zirkularra. Hiriak elikatzeko, janariaz, energiaz, ez? Nola planteatuko du energiaren trantzizioa, ez? Izaera interdisziplinar hori ezinbestekoa da garatu behar izatea, eta ez dauzkagu eginda ikerketak zentzu hortan. Eta egin behar ditugu dauzkagu, hori, esan bezala, biolurren bai egintzan bost, bai, etxe kopuru batzutan, Bielur da Gipuzkoako nekazaritza eta kontsumitzaile nekazaritza ekologikoaren aldeko elkartea, eta bertan egin zen azterketatxo hori, eta ze inbertsioak egin behar diran, zenbat urtetan amortizatuko litzateken etxalde bakoitzak, bere energia kontsumoak modu berriztagarrian edo planteatuta. Baina falta dugula begirada hori zalantzari gabe, eta nik ez dakat erantzunik, hortik haratago. Ekonomia zirkularra
Bueno, ez dakit, niri terminoa zaik gehiagi gustatzen, Gila esan behar baizut, zen ekonomia zirkularra ere logika hori dago eraikita ekonomia konbentzionalaren planteamendu reformista bat, ez da planteamendu eraldatzaile bat, gure fakultatean ekonomia ikasten da, ekonomia ikuspegi hegemoniko batetik, orain aste honetan ekonomia zinproterasek atera du diagnostiko bat, ekonomia fakultatetan estatu mailan zenolako ekonomia eredua lantzen dan, eta lantzen dan euneko ia 80 da ekonomia konbentzionala, ekonomia ekologikoa, ekonomia feminista, kanpoan geratzen dira, bueno, pues olako lauk sartzen dutena bere ikasgaian, olako, kurrikulumean eta ikusten da bezala. Orduan, planteatu behar baldin baditugu alternatibak, ekonomia ulertzeko beste modu batzuk integratuko dituztenak arlo guztiak landu behar ditugu. Eta egia esan, ez gea iristen. Hori egitera, ez gea iristen. Ola, ari gara oso eremu txikin, ez? Bai, oin Mirenek aipatu duen ikarketa horretan, hor Goienerrekin eta Biolurra elkartearekin batera egintzana, hor 5 etxe aukeratu zian, eta aukeratu zian ez kapritxogatik baizik eta abeltzaintzara dedikatzen zian 5, eta 5 eraldatzen zuten euren animalien esnia. Bai behi esnia eta baita ardi esnia ere. Eta hor ikusten zen, etxe hauetan bereziki interesgarria zala, energia elektrikoaren kontsumoa altua zalako, esnetako behidunen kasuan urte osoan zehar eta hartzainon kasuan urte erdiz, kanpainak irauten duen bitartean. Eta horrek bere islada zeukala gure etxeko aurrekontuetan, eta argindar fakturak izugarri handiak zirela eta gero tapisu handiago, ez? Nik, bestelako ikerketa batzuetan parte hartu izan dugu, Poktefa proiektu bat garatu zen, Ignolat proiektua hain zuzen ere, eta hor azterketa energetikoa egin zen hainbat etxeetan, eta ez zen analizatu argindarra kontsumoa bakarrik, baizik eta erregai fosilen kontsumoa, plastikoaren kontsumoa, papera, xaboi, ez dakit, ikaragarria. Eta niri datu horiek guztiak ikusita eta gure etxeak parte hartu zuen ikerketa horietan, guri datorkigun gauza bakarra da tamainan dagoela gakoa. Zenbat eta handiago, zenbat eta mekanizatuago, zenbat eta intentsiboago, energian, orduan eta kontsumo handiagoa da. Eta nekazaritzan edo hasten gara kontsumoa murrizten eta ari naiz desaskundea hitz egiten, edo jai daukeu. Jai daukeu, ez da bideragarria, itungo gaitue. Konpainia elektrikoek eta abarrek. Bai. Eta horrekin lotuta ekoizpenearen tamaina kontuan hartzia, eta gero elikadura ikuspegi batetik zein dan, eta adibidez energiari lotuta edo zein dan eskala, ez? Eskala zein da? Eskualdea da eskala da lurraldea, eskala da horren inguruan ere... Bai, aipatu duten Ignolat proiektuan ere aztertzen zen nondik ekartzen genituen intsumoak eta nora saltzen genituen gure mozkinak, ez? Eta horrek ze aztarna uzten duen, eta horrek, nik uste, hori da, baserrien tamainakin oso lotuta daola, eta eredu jakin bat behar dula gertuko izan. Naita ez, hor ez da besteik.
Eta kaso gaur ez dugu komentatu, baina behintzat esan gabe geratu ez dadila, elikadura buru jabetzaz hitz egiten dugunean, eredu kolonial batea eta ere hitz egin behar dugula, eta da, gure aztarna ekologikoa esportatzen ari garela. Hau da, gure elikagaiak kilometroak eta kilometroak egiten dituzte, baina, non geratzen da, noski hemen badago aztarna ekologiko bat latza, baina hori asko esportatzen dugu, eta Latinoamerikako emakumeak ederki dakite hori, eta nola baite hori ere ulertu behar dugula, mundu mailako elikadura sistema eredu honek ere ondorioak dituela, ikusten edo invisible geratzen diran horiek, eta tokikotze horretan eskala definitzerako orduan, asumitu behar dugu, ezinbestekoa dela desaskundea, zeren, aztarna ekologikoa esportatzea, bestela sartuko ginake berriro, erreformatu, baina ezer ez aldatzeko, Bueno, a ver, ni pixkat aldeldingo naz arlo biologikotik eta sozialagora noia, eta, askotan entzuten da, eta, ni bizina zen lekuen, pixkat ikusten da, familia porrenek, elikadura hobe bateako, produktu hobe bat zuentzako, muga bat, heltzeko muga bat. Zeran lagun lezake eredu honek, eredu barri honek, elikadura burujabetzak, haien elikadura hobetzen, haiek produktu on hauetara heltzeko kapazitatea handitzen, edo. Oso garri bateko. Hor niretzat elikadura politikak egon beharko luke erdigunean. Egia da, elikadura osasuntsua edo sanoak, jende ekonomikoki diru ahalmen handigirik ez duen jende askok, ez duela erreza, igual eskuratzeko, ezta? Baina horretarako horrek soluzioak baditxo, eta soluzio bat baino gehiago, seguraski ez dago errezeta bat bakarrik, baizik eta bat baino gehiago aztertu beharko da. Eta oraintxe burura etorri zait, ebein Inglaterrara egindako bidai batetan, han, Londres inguruan batez ere, auzo pobreenetan, pobreenek bakarrik jantzaketen janari transformatua. Ez zuten, barazkiri jaten, ikusi ere ez zuten egiten, ezta? Eta han komunitate mailan landu egiten zituzten baratze komunitarioak deitzen direnak, helburua zen inguruan zeuden jende langabetuak eta ekonomikoki aukera gutxi zutenak, nolabait ere trebatzea, ez da lurra lantzen eta barazkiak egiten eta guzti hori, eta bi gauza lortzen zituzten batetik, beraiek lurra lantzen ikastea eta baratza lantzen ikastea eta gero lortzen zuten mozkin hori, beraiek jaten zuten. Ez da, orduan hor, kultura lanketa bat edo egiten zen horrelako baratza komunitarioen bidez. Orduan, agian, hemen ere, hirietan, pentsatzen hasi beharko dugu, Iruña bat esate baterako. Iruñak inguruan lur pila bat dauka. Gaur egun zerealera dedikatzen dena gehien bat, baina benetako elikadura politika batzuk egiten hasiko bagina, agian pentsatzen hasi beharko litzateke, ahalmen gutxiena duen jende horrek nola eduki igual bere baratza zati bat. Ez da? Baina horrek eskatzen du bururi buelta batzuk ematea. Edo badira beste esperientzia batzuk, Katalunian eta horrelako familiei, elikadura bankuak eta ematen dituzte elikadura o elikagaizeak, ez? Bueno, izan beharrean, edo zer gauza, hor ditu elikadura sanoarekin, eta hor bono sozialak edo atera. Orduan, baina, hortarako politikak egon behar du erdigunean, eta administrazioak egin behar ditu horiek. Bermatzeko, gutxiena dutenak, elikagai sanoak eukiritzaten. Aukerak badaude, eta toki askotan ari die horrelako gauzek eta esperimentatzen, ez? Gauza da, hemen zer egiten dugun edo zer egin dezakegun. Baina beti sinistea da.
nik Gotzonarekin bat nator, ez da ertz bakarreko kontua, oso kontu serioa da, eta seguru ere egitura sozialarekin oso lotuta daola, ez? Nola daukeun antolatuta gure jendarte hau, ez? Zeren gainean zeintzuk diren gure oinarriak jendarte bezala. Nik esan aldet, ez dakit, gure bueltako etxeetan, ekologikoan ari garen etxeetan, etxe askotan badagoela kezka bat, eta da, janari ekologikoak badu estigma bat, janari garestia, elite batentzako janaria dela, eta justo, ez dakit, nik ikusten dut, badaola, egon daitekela, nekazaritza ekologikoan ari diren batzuen artean, egon aldala asmo bat, ez, elite batzuentzako janaria sortzeko edo edariak sortzeko, ez da? Baina nik uste, gure moduko baserritarrok, ez, argi daukeula, guk gure jendearentzat egiten dula lan, eta gure herrikidentzako egiten deula janaria, ez elite batentzat. Eta tristeki, planak eta programak eta gauza horiek martxan jartzen dinean, hitz egiten dizute, halako kontzeptu batuetaz, eta imaz, demaz ez dakiz zer, eta balio erantzien ez dakiz gehiago, eta ari dia hitz egiten gastronomiaz, lehen ikusi detorra saltzen zala, eta gugandik hori oso urrun da hola, ez? Nik behintzat, ez dakit, ez dakit zenbat Michelin eta ez dakit zenbat hoietako nik ez dut lanik egiten. Eta nik uste baserritar gehienok, ez dakit, egongo dia, horrekin amesten dutenak, baino eta horren arabera, ez dakit, egiten dezu lan eta markatzen dezu prezio bat. Eta guretzat bada kontraesana edo barne borroka bat gure etxean behintzat bizi dugu, ez? Uste, azkenian gutxineko maila batek behar du, ez? Gure janaria erosteko, baina supermerkatuetan dauden prezioak ere ez dira realak. Gauza asko aintzat hartzen ez direlako eta zuk ordaintzen ez desuna beste batek edo beste batzuek hartu dute beren bizkarren gainean. Bertako langiletatik hasita, baina inatzera eta beste batzuek ordaindu dute hori, Zerbait oso konkretua, baina politika ekonomikoetan normalean diru laguntzak eta zergak erabiltzen dira pixkat merkatuaren falloak edo zuzentzeko, ezta? Bi adibide, diru laguntzetan gaur egun Nafarroan dagoen esne ekologiko etxaldeak kobratzen ditu konbentzionala egiten duten etxalde handia baino diru laguntza asko gutxiago. Hor badago bide bat, produktu horiek lagunduta behar bada merkatuan merkago izateko. Bigarrena, zergak. Gaur egun, haragi ekologikoak eta glifosatoak bez-tasa berdina daukate, 1,10. Behar bada, bez-tasa hori handitu hartzaio kutsatzen duten zenbat insumoi eta zenbat produktoi, eta behar bada, eta hortaz zerbait aipatu dute Farm to Fork estrategia berri honetan, behar bada, onurak sortzen dituen bai ingurumenari eta bai osasunari onurak sortzen dituen likagaiei bez kendu inbertzaile. Eta, ja hortikan ja nolapai merketuko lirateke produktu horiek. Osea, nik uste badaudela tresnak, nire ustez nahiko hurbil daudenak martxan jartzen. Nik uste, Gotzonek esaten zuna gintzaldea, ez dakit, elikadura eskubidea dela, ez? Eta askotan ahaztu egiten elikadura osasuntzua, ez? Eskubidea dela, eta justizia alimentariak azterketa asko eginda dauzke nola, elikadura osasuntzura iristeko zailtasunak badaukala klase komponente bat, genero komponente bat ere bai, eta jatorri komponente bat ere bai, ez? Eta horren aurrean planteatzen diran proposamenak, elikagai bankuetan ze janari banatzen ari da hor. Osea, harrigarria da, eskola jangelatan
Nola da posible, ez? Orain dela 3-4 urte cateringek 8 milioiko multa bat izan zuten prezioak adosten dituztelako, ez? Eta diru publikoarekin jokatzen ari dira, ez? Ze gertatzen da Zarregoitzetako elikadurarekin, ospitaletako elikadurarekin, oda publikoak dira, politika publikoak asko dute hemen, ez? Zeren, eta gero daude etxeak, noski, ez? Etxeetan ere zer jaten dugun, eta etxeetan zer jaten dugun, inkluso azterketa batetan ere hori aztertzen, ez? Baserritarrak ere, hau da, ekoizpen ekologikoa egiten duenak, badauka neurri baten autokonsumo bat, baina beste hainbat produktu ekologiko ez ditu kontsumitu, zeren, klaro, prezio batzuk ere badira hor, ez? Orduan, politika fiskalak badira, politika publikoak jaso aldituztenak, eta gero, dauzkagu sukalde publiko asko, non eskuragarri jarri aldiran produktu osasuntzuak, elikagai osasuntzuak, ez? Orduan, aukerak badira, publikoetatik ere hasteko, ez? Politika publikoetatik, ez? Antolatzaileek esaten diatea moztu behar dugula, nik jarraituko nuke askoz gehiago ere, baina, muga daukagu, ordu muga, eta beste gabe, hemen zerrendatxo baten ikus dezakezue, esan detena, ez? Azkenean, panorama zaila dago, iluna dago, baina seguraski egiten dena baino askoz gehiago egin dezakegu, gauzak egiten ari dira, ez da, ekintza proaktiboak, eta eredu izatea edo gauzak egitea eta demostratzea gauza bideragarriak egitea posible dela hori da nire ustez botika honena, horrelako gaitz konplexu honen aurrean, eta egon badaude, kimu horiek, udalerri desberdinetan, nik beti pentsatzen dut udalerri maila dela behar bada eragite gunerik hurbilena eta errealena, baina hortik gora eta esan bezala gauzak non erabaki edo erabakitzen dutenei nola, hoien gainean nola eragin, hori da bilatu behar dena baita ere, baina sinistea hori egin daitekela, egiteko bideak daudela eta horri ekitea, ez da? Hori da pixka bat nire ustez amaiera emateagatik, pixka bat mezua, bai? Besterik gabe, mila esker, gonbidatu guztiei, zuei, entzuteagatik, eta, interesgarria izan delakoan, mila esker, eskerrik asko. Bai, oso interesgarria, gai interesgarria eta gogo eta saioa ezin interesgarriago izan da. Beraz, txalo zaparra batekin agurtuko ditugu Juan Manuel Intxaurrandi eta Salaberria, Gozones Estorain Zabaleta, Mirene Belgiristain Zubillaga, Josebe Blanco Álvarez eta Arantzalde Zabalroteta. Mila esker. Eta topaketaren bukaerara iritsi gara. Posterren irabazleen tartea da orain. Alde batetik eskerrak eman nahi dizkiegu Aitziber Sarobe Egiguren eta Aitziber Agirre Ruiz de Arkauteri. Beraiek osatu dute epaimaila eta ondorioz eurek erabakitako irabazleak izango ditugu bai itxumustuka saria eta sari orokorraren kasue. Sariak iratik emango dizkizue, banatuko dizkizue. Sari modura ditugu UEUko 2 liburu. Gainera hementxe lehenengo hiladan apropos eserita daukagu Martxela Aizpurua Agirre eta ziurrenik liburuetako baten idazlea da, Erleekin solasean, eta ziurrenik gustora sinatuko dizkizue liburuak irabazleei beraz.
aprobetxatu. Eta horrez gain, UEUko ikastaro bat musutruk egiteko aukera izango dute irabazleek. Beraz, gehiago luzatu gabe irabazleen izenak esango ditugu. Bueno, poster orokorra eta poster onenaren saria Maialen Arrieta Seginolazarentzako izango da, beraz digo mesedez. Maialen. Vale, ondoren itxumustuka sariaren irabazleari emango diogu irabazitako saria, eta hau gogoratu, topaketa honetan danon ahotan ibili den aldaketa globala landu duen poster honenaren irabazleako dela. Bueno, Einaut Izagirre Estibaritz, ego mesedez. Gorka itxoin. Eta azkeneko saria, zuek erabaki duzue, denon artean erabaki dugu, parte hartzea handia izan da, eskerrik asko denoi. Euskal Natura saria da, sari honek gradu edo master amaierako lanak saritzea zuen helburu, kasu honetan gradu amaierako lan baten egileari dagokio, eta bera da Asier Albite Arregi, mesedez zigo. Esatea zait, Einaut, itxumustuka sariare irabazlea, Einaut, zuri Elhuiarreko aldizkarierako urtebeteko harpidetza ere badagokizu, zorionak horregatik ere. Eta, orokorrean eskerrik asko postergile guztiei, oso lantxukunak eskaini dizkiguzue, eta oraindik ere web orrian dituzue, aukera izan ez dezuenok saltxeatu nahi badezue. Orain Anari emango diotitza, mila esker denoi. Konturatu gabe heldu gara topaketaren amaiera. Olakotan azkenean azkar pasatzen dira bi egun. Eta, besterik gabe eskerrak ematea guztiei, etortzeagatik, parte hartzeagatik, zue gabea ez da posible. Eta, hainbat gai jorratzeko aukera izan dugu, badakigu askotan honelako gaiak lantzeko denbora gehiago behar izaten dela, baina espero dugu zertzelada hauekin gure ikuspuntu da pentsamendu kritikoei lantzeko aukera izango zen duela eta dugula. Eta, esan bezala topaketa hauek urte asko daumazkie, azkeneko edizioan sinbiosian izan genuen leloa, aurten itxumustuka. Badakigu aurtengo topaketa honetan agian elkarlan hori sortzeko aukera handik ez dugula izan, baina, espero dugu harreman batzuk egonkortzea eta etorkizunerako beste batzuk sortzera. Eta, besterik gabe amaitu nahi dut eskerrak ematen nire lantalde guztiari, eta animatu nahi dut holtzara igotzera. Gorka Ugarteteran, hemen izan dugu teknikari. Madalen Goitia Urdiain. Mikel Etxeberria Okariz. Libe Martínez Berrituerto Zeberio. Uxue Sarriegi Aldasoro. Aitor Salaberria Oiartzabal.
Eta gaur ezin izan da egon, baina, bueno, atzo ere nerea Pagaldai egon zan gurekin, eta, bueno, bera ere hemen egongo litzateke. Eta nire Ana García delgo. Eskerrik asko eta hurrengo topaketara arte. Argazkian ez